Istiluak izan ziren atzo Iruñan egin ez den Vito Kilesen ekitaldi fascista salatzeko. Ollo lehendakari ordea Nafar Presek otsagabian antolatutako tokiko prentsaren jardunaldian izan da. Iruñeko udalak eta haurren eta neraben 7 erakunde komunitariok bere gain hartuko dute auzoetan babes eragile izateko ardura. Iruñaren etorkizuna ardatz hartuta, Imagina Iruña 2050 jardunaldiak hasi dira Ziudadelako armaretoan eta herritar orori irekitako programa eskainiko da. 29. aldiz, baserritarren eguna ospatuko dute larunbat honetan Arantzan. Ororbian izango da, igandean azaroaren 2 lehenbiziko spinning band solidarioa, arrazoi on batengatik musika eta kirola batzen dituen ekitaldia. Vito Kiles ultraeskuindarrak Nafarroko Unibertsitatean egiteko zuen ekitaldea bertan bera utzi behar izan zuen. Hainbat kolektibok deitutako mobilizazio antifascista eta erakunde akademia kampusa aldi baterako istea erabaki izanak eragindako presioaren ondorioz. Kilesek Espainia konbati babiraren barruan iragarri zuen ekitaldiak ez zuen zentroaren baimenik. Eguna istiluekin eta gutxienez 2 atxiloturekin amaitu zen. 100 lagun bildu dira arratsaldean Iruñan eskuin muturreko astintzailearen presentziaren aurka protesta egiteko. Fascismoaren aurrean har ditzagun kaleak lelopean deitutako mobilizazioan parte hartu duten persona asko elkartu dira unibertsitatean. Fascismoa suntsitu dezagun eta gure kaletatik fascistak kanpora leloak oihukatuz. Kilesen etorreraren aintzinean Nafarroko Unibertsitateak bere eraikinak istea eta jarduera arratsaldeko lehen ordutik etetea erabaki du eta neurri hori bat etorri da kampusean polizi dispositibo indartsu bat zabaltzearekin. Bertara hasiera batean ekitaldiaren aurkako 50 bat gazte eta Vito Kilesen jarraitzaile talde txiki bat iritsi dira. Polizi Nazionalak lokarri bat osatu du, 2 taldeak bananduta mantentzeko eta distantzia batera geratu dira. Istiluetan deialderekin bat egiten zuten gazte antifascista ugari iritsi ondoren poliziak istiluen aurkako materiala erabili du. Ondoren, manifestariak Iturramat azpilagaina auzoetara joan dira eta poliziarekin izandako liskarrek aurrera jarraitu dute eta hainbat edukiontzi iraulita geratu dira galtzadaren erdian. Agentek gaza erabili dute eta gomazko pilota eta botilak eta bertzelako objektuak jaurti dizkiete antifascistei. Polizi iturrien arabera 2 pertsona atxilotu dituzte istiluetan parte hartu dutelakoan eta 5 zauritu izan dira. Nafarroko tokiko hedabideen elkarteak Nafar Presen otsagabian ospatu du Nafarroko tokiko prentsaren 4. jardunaldia. Topaketa honek berriro bildu ditu sektoreko profesionalak erakundeak eta hezkuntza komunitatea, hurbileko informazioari balio emateko eta tokiko komunikabidek lurraldearen gizarte eta kultura egituraketan egiten duten lana aitortzeko. Aurten otsagin eginda jardunaldia, Nafarroko hedabide fundatzaileetako baden Mendixut aldizkariaren 25. urteurrena ospatzeko. Bigarren lehendakari ordeak eta memoria eta bizikidetza euskera kontseilarian Aollok eman dio hasiera jardunaldiari. Bertan, Nafarroko gobernuak kalitatezko informazioaren alde duen konpromisoa nabarmendu du, komunitatea sortzen duen eta demokrazia sendo baten oinarri den ondasun komun gisa, gaur egun zalantzan dagoena. Gaur egungo olatu atzerakoiak mehatxatzen duen sistema demokratikoa esan du. Ekitaldian Nafar Press sarien 2. edizioko sariak banatu ziren baita tokiko prentsaren lehen eskola lehiaketaren sariak ere, aurtengo berrikuntza nagusia. Nafarroko 4 ikastetxetako 100 ikasle baino gehiagok hartu dute parte. Endika Iriso, La Voz de la Merindad, Erkuden Ruiz Barroso, Guaixetik Sandra Goldaraz, Entretobi, Baldizarbe, Unai Beroiz, Diario de Noticiasetekik, Guaixeko taldea eta Estudio Kaiena izan dira sarituak. Nafar Press sarien 2. edizionetan. Gainera Silvia Astizek eta Etxaun Larrinagak tokiko prentsaren lehen eskola lehiaketaren sariak irabazi dituzte.
Iruñeko udalak eta 7 auzotako haurren eta neraben beste hainbeste erakunde komunitariok hitzarmenak sinatuko dituzte entitate hoiek haurrekin eta nerabekin engaiatutako babes eragile gisa aintzatetsi eta 3 eta 17 urteko adingabeen aurkako indarkeria eta babesgabetasun egoerei aurre hartu eta egoera hoiekin lotutako esku hartzeak eta detekzio goiztiarrak egiten laguntzeko ekintzak gauzatzeko. Haur eta nerabekin lotutako prebentzio komunitarioko zerbitzuko erakunde izendatu diren 7 elkarte fundazioak honako hauek dira. Aldezar elkartea, Umetxe Sanduzelai elkartea, Sinarzubi Haur eta Gazteen Federazioa Txantreakoa, Azialdea elkartea, Batean Arrotxapeko elkarten Federazio Komunitarioa, Buztintxurirendako Txuri Haur eta Gazteen elkartea eta Etxabakoitz Bizirik Gizarte eta Hezkuntza elkartea. Hoiek guztiek izena eman dute gizarte zerbitzuen eta berariazko baimenen erregistroan pasaden apiriletik ezarrita baitago lege eskakizun hori. Halaber, entregatu dituzte dagoeneko komunitate arloko prebentzio eta sustapen proiektuak. Erakunde hoien auzoetan proposamenak egin eta alderdi hauek jorratzeko. Gizarte eta hezkuntza laguntza, haurren eta neraben parte hartzea, sarean lan egitea, koordinazioa, prestakuntza eta errealitatearen etengabeko azterketa. Proiektua justifikatzeko azken memoria egin beharko da eta bertan zehaztutako helburuen betetze maila eta justifikazio ekonomikoak jasoko dira. Imagina Iruña 2050 programari amaiera emanen dioten bi jardunaldiek Iruñaren etorkizuna dute ardatz. Ponpelo hiriaren sorreraren 2010 urteurrenaren omenez antolatutako ekitaldien barruan eta Iruña 2030 hiri agendaren esparruan. Ostegun arratsaldean herritarrek gai hauei buruz eztabaidatzeko aukera izan zuten. Mugikortasuna, hiriko auzoak, klima aldaketa eta etorkizuneko hirigintza besteak beste. Eta gaur ostiralean berriz profesionalen, udal langileen, erakunden eta herritar aktiboen txanda izanen da. Jardunaldia haiei zuzenduta egonen baita. Imagina Iruña 2030 burbuilaren barruan 5 eta 10 urte bitarteko ikaslentzako jarduerek eman diote hasiera ostegunean Ziudadelan instalatutako gune iraunkorrean. Arkitektura eta hiria lantegia. Ajo Arkitektura Lantegiko taldeak gidatua, Euskal Herriko Arkitektoen Elkargoko Nafarroko delegazioarekin elkarlanean. Gune horretatik armada etorbidera joan dira Euskal Herriko Arkitektoen Elkargoko Nafarroko delegazioaren egoitzara. Burbuila Imagina Iruña 2030 podcastaren 3 atal grabatzeko agertoki izan da aste honetan. Ahotsak bildu, egunerokotasuna eta sormen abiapuntua hartuta, hiria, energia, kultura eta elkarrekin bizitzeko moduak birpentsatzen laguntzera begira. Hitzordu nagusietako bat ostiralean izanen da, 9 ordu bitara publiko espezializatuari zuzendutako reflexioni estrategia komuna, hausnarketa eta estrategi komuna jardunaldia ginen da Ziudadelako armaretoan. Prospektiker aholkularitza ekimena gidatuta. Inaugurazio ekitaldian Joseba Siron, Iruñako alkateak hartuko du parte, hiria sortu zenetik igaro diren 2100 urte hauei buruzko zertzeladak eskainiko ditu. Jarraian eztabaida tekniko dago aurreikusita Humberto Bustinze Itziar González, Kote Romero eta Javier Etxeberriaren ekarpenak barne hartuta. Horren ondotik, lan tematikoak eginen dira. Eta bukatzeko, bateratu eginen dira ateratako ondorioak. Larunbata azaroak batan Arantzan ekaitza elkarteak antolatuta 29. aldiz baserritarren eguna eginen dute. Goizean goizetik herritarrek salmentako eta erakusketako postua jarriko dituzte frontoian. Baratzeko eta baserriko produktuak, eskulanak, argazkia, postreako pilak. Ostatua ere izanen da jatekoarekin eta edatekoarekin. Eta goizeko 11etan gaztaleiak eta hasiko da frontoian bertan. Horrez gain, herriko trikitilariak eta pandero jotzaileak herrian barna eta frontoian ibiliko dira eta ekaitza elkarteak txartelak salduko ditu. Gaztaleiaketako sari banaketaren ondotik bertako produktuekin osatutako zarearen zozketa egiteko.
Arratsaldean berriz, Auskalo zeinek jarriak berso emanaldia eginen dute Unai eta Inaut Agirre bersolariek eta Imanol Kamio musikariek. 7:00 eskolako gimnasioan izanen da. Azaroaren 2 Txalo Taloa antzerki taldeak Kutxida Zubidea Isabel helduentzat antzerki eginen du 6:00 eskolako gimnasioan. Azkenik azaroaren 7 kultur egunak borobiltzeko Esnatu ala hil liburua aurkeztuko du Gari Goikoetxeak, hau ere 7:00 liburutegian. Ororbian izango da, igandean azaroaren 2 lehenbiziko spinning band solidarioa, arrazoi on batengatik musika eta kirola batzen dituen ekitaldia. Dakizuen bezala, Nafarro mailan musika banda pila bat daude, eta hor elkarte bat dago, federazioa osatu dugu. Eta horrekin batera antolatzen dugu banda sinfoniko bat, Nafarroko musikari guztiekin. Eta aurten erronka polita bat aukeratu dugu kirola eta musika uztartzeko. Idea sortu zen pandemia garaian, pandemia garaian bertan utzi genuen. Eta aurten berri eutsi dugu idea berriri. Eta gauza da, antolatu dugula spinnineko saio bat, baina musika zuzenekoarekin. Bertan, erran bezala, Nafarroko musikari, 50 musikari egonen dire, 8 monitore ere egonen dire, eta gure helburua izan nintzen 100 bizikleta inguru biltzea, eta nire ustez gaur ja 80 inguru ditugu, orduan iganderako beteko dugu helburu hori. Eta horrez gain, hor lortzen den diru guztia, bideratuko dugu Antos elkarteari eta hor Urbiako Garzoeri, egoera zaurgarritan dauden pertsonentzat asoziazio dire, eta hortxe da gure erronka. Etorriko da federazioko lehendakaria dena, bera aditua da eta zuzendari profesionala da. Eta berak aukeratu ditu bai kantak eta hori, baina ziur mugimenduzko kantak izanen dira. Monitorekin eta beraiekin harremanetan jarri da, eta baten badugu eta rock taldetako musika izanen da. Holako ikuskizuna ez da inoiz egin, lehendabiziko alde izanen da, ziur ikusten ari garen bezala aitz polizia izanen da, mugimenduzko emanaldia, eta, ere zozketak izanen dire, eta, jende pila bat izena eman du, eta ez gelditu